Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon eta ongi etorri beste behin ere Euskal City saiora. Gaurkoan gurekin, bi gonbidatu gazte izango ditugu, Ibai eta Inigo, Arrotxapeatik eta Mendillorritik etorriak gurera. Hauek ere aurreko astean bezala artistak ditugu, baina zirkoan eta teletan gehiago ibiltzen zaizkigu. Haiei buruz gehiago jakina galdu duzue? Bagoazen haiekin. Gaixo, ni Inigo Rodriguez naiz, baina mundu guztia Arro ditzen dit, beraz sentitu aske, horrela ditzea. Mendillorriko naiz, Iruñeko auzo batekoa, eta ez dut lanik, ikaslea naiz, filosofiako ikaslea. Ni Ibai naiz, Arrotxapeakoa, orain 22 urte ditut, eta udan egon naiz orain Sorosle lanean. Eta orain ikasi behar dut gizartearen, gizarte langintza. Haupa, nola ditzen zea? Inigo naiz, baina mundu guztia Arro ditzen dit, beraz sentitu aske horrela ditzea. Bale. Zenbat urte dituzu? 22. Eta ikasten duzu edo lana daukaztu orain? Ez dut lanak, ikasten dut, filosofia ikaslea naiz, Donostin, ikasten dut EHU. Eta zu? Izena? Ni Ibai deitzen naiz, hori Arrotxapeakoa naiz, eta 22 urte ditut baita. Eta orain udan Sorosle lanean egon naiz, baina orain gizarte langintza ikasi behar dut, eta oso gustora. Zaharra, txikitatik ikasitakoa, baina berez familian bakarrik nire arreba egiten du euskaraz. Gurasoak kanpokoak dira, eta beraz dute euskara maneiatzen. Ez zuka, ez dikarik hitz egiten, eta Iruñeko izan da, berez batuan hitz egiten dugu, baina berez Donostin ikasten duanez, nolabait Gipuzkoar euskalkia pixkat itxagitzait, baina hori, batua. Agian egunerokotasunean komertzutan dagoela puntualki bai, baina ez dut uste, guztiz ez. Zaharra, baina orain berriz berria. Adela nintzenean ikastolatik ez nuen euskara erabiltzen, eta orain berreskuratu dut eta lagun batzuekin hitz egiten dut. Zuka, eta batua. Bai, baina nola Arrotxapean arraza asko daude, oso zaila da euskara erabiltzea komunitatean. Gaixo ikote, Ibai eta Arro, zer moduz? Ondo. Ongi? Bai. Lehenengo atalari ekingo diogu, Euskal Cityn, jarriko dizkizuet hemen kartulina batzuk zuen herri edo zuen inguruan hitz egin dezazuen, orduan gai batzuk zuen artean hitz egiteko, bale? Bale, mila esker. Hasi, bai, altxatu bat, da. Galdera librea. Bale, zergatik ikasi zenuen filosofia? Zer ikasi dut filosofia? Aurretik medikuntza hasi nuen, batxillerat bukatzean medikuntza hasi nuen, baina urte bat ikasi ondoren nahiko erreta bukatu nuen, eta bizitza nolabait bizimodua batez ere, nolabait aldatzea, eta aurretik nituen nolabaiteko interes batzuk, politika, filosofia eta horrelako gauzak lehenengo planon jartzea erabaki nuen, eta nahiz eta agian ekonomikoki eta etorkizunera begiratuta ezen plan borobila hori aukeratzea erabaki nuen, gizarte honetan nagusitzen den erabilgarritasuna bilatzen dela ikasketetan, hori alboratzea eta benetan gustatzen zitzaidana ikastea izan zen, nolabaiteko apustua. Nabaritzen da, filosofia gustoko duzula. Bai. Altxatu nahi duzuna. Bale. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzue herrian edo auzoan?
Ni adibidez, nire ustean nire zaletasuna ezingo nuke probatu, ze ez dago espaziorik. Osa, nik dantza ere egiten dut, orduan behar dugu lekuren bat altura daukana, portikoa jartzeko edo mosketoi batzuk jartzeko. Eta orduan arrotxapean ez dago eraikin handirik hori egiteko. Bueno, Nafarro guztian ez dago horregatik. Osa, adibidez niretzako zaila izango zen. Euskararen erabilela herrian auzoan lagun artean. Bueno, uste dut, azkenean auzo mailan bai gazten artean, batez ere, bai euskara erabiltzen dela, edo behintzat gehiengoa badakiela euskaraz, eta bere kuadrilletan erabiltzen duela. Eta ezakit, gero ja egunerokotasunari begiratuta daola, uste dut gehiengo komertzioak ez dira, bueno, bai tabernek daola, bai agian batzuetan bai euskaraz hitz egin dezakezu eta maneiatu dezakezu egoera, baina uste dut komertzio handietan taola eta ezakit, supermarketuetan taola zailagoa izango litzatekeela euskara erabiltzea, baina hala ere uste dut atera zaitezkela euskaraz hitz egiten egunekotasunean. Ez dago. Sin más. Eta, bueno, ezakit, kuadrilletan taola, suposatzen dut baietz, nire kuadrilla ez da mendi horrekoa, horregatik ez dakit oso... Osea, ezagutzen duten kuadrillen artean bai bakitela euskaraz eta erabiltzen dutela, baina, bueno, ez dakit horrela izango den guztietan. Bai, azkenean hemen, bueno, nik ez dut asko ikusten, baina orain agian bai erabiltzen dela, baina gehiago. Bai, baina nik uste dut kontzientzia hartu dela, ez? Euskara erabili behar dela, ez hainbeste ohituragatik edola, ze nik behintzat ez daukat ohitura euskaraz hitz egiteko nire lagunekin, baina bai kontzientzia hartuta nolabait saiatzen dela gazteria euskaraz hitz egiten, ez? Altxa. Herritarren arteko harremana, giroa, lagunak? Ba, adibidez nire herriko lagunekin ez daukat harremana, ze ez nahi dazko herrira joan. Osa, ni bi herri ditut, baina ez naiz asko jaisten. Orduan, herriko harremanik ez daukat. Baina bai nahiko nuke herriko kuadrilla bat izatea. Eta euskara hor erabiltzea, ze azkenean nire herrian Iruñatik bera daude, orduan euskara asko ez da erabiltzen. Eta zeintzuk dira? Ba, Esa eta Gabardera hori oso txikia da, Zangotzan doan. Orduan hor ez da euskara asko erabiltzen. Zu herririk daukazu? Ez, nire kasuan nire ama hemengoa da, Iruñakoa, eta nire eta bai da Zumarragakoa, Urretxukoa, Goierrikoa. Baina ez dugu inoiz izan harreman esturik herriarekin, osea, bai joaten garela familia daula bisitatzea daula, baina bai lagunak ditutan, baina ez dut inoiz izan olako kuadrillarik, eta batez ere ez dudalako inoiz harreman erregularrak izan hango jendearekin. Eta, bueno, bai gustatuko litzaidakeela, maizago joatea eta nolabaiteko harreman estuagoak izatea, baina, bueno, alden neurrian. Joseba Sarrien handia. Nahiz eta biak xarma puntu bat izan arren, esango nuke Hondartza. Musika pixkat denetatik, baina gehien bat rapa eta hardcora. Eta txikitan trompeta jo nuen, baina gaur egun ja ez dut instrumentorik jotzen. Bueno, filosofia ikasten dut, beraz asko irakurtzen dut, baina hala ere, kirola ere asko gustatzen zait. Ez, mendia. Instrumitorik ez, ze arritmikoa naiz, eta bai, euskara eta katalana gehien entzuten dudana, kirola egitea. Bueno, zer moduz? Ongi. Gustora, ari zarete? Bai. Bale, begira, proposatuko dizuet orain pixkat koronavirusaren inguruan hitz egiteko, aurtengo gai izarra, eta nola eragin duen horrek zuen bizitzetan, nola ikusten duzuen pixka bat etorkizuna gai honekiko, alde positiboren bat ikusten ote dio zuen, eta horren inguruan eztabaidatzeko eskatuko dizuet. Bale, mil esker. Hasi nahi duzu edo? Ez, bota nahi dizun galdera bat, nola eragin duen koronavirusa zure egunerokotasunean?
Adibidez, hasieran konfinamendu eta gero, baina nabaritu zela asko, ze ni rokodromo batean egiten ditut telak. Orduan, ni adibidez, hasieran itxitaz egon, eta ez nukan aukerarik kirola egiteko. Orduan, bilatu izan behar nuen zuhaitzaren bat, kaletik, baina Iruñan oso zaila da. Irudimena erabiltzea. Bai, edo beste kirola probatzea, baina, bueno, adibidez, konfinamendu eta gero bai hasi nintzela kirola gehiago egiten. Eta kontzientzia gehiago hartu dut, hori eskua garbitzeaz, ez ukitzea mundu guztian ukitzen duen lekuan, baina, bai, nabaritu da pixka bat. Bai, zuri? Bai, nire kasuan, uste dut, pareko gauza gertatu dela, bai konfinamenduan, bai azkenean ikasle izan da, klaseko orduak eta hola kenduta ez nukan gauztan dirik egiteko, eta bai nabaritu zela beste sabitzetaren beste esparruak jorratzen hasi nintzela, bai kirola pixka bat hasi egiten, ezakit, beste gauza batzu, bueno, ezakit, alboratutan euskan beste gauza batzuk, ezakit, beti margotzea asko gustatu zait, eta berriz ere hastea eta holako gauzak, eta gero ja konfinamendu batera bai fenomeno bat, ikusi dut fenomeno bat bilakatu dela kirola egitarena. Bai, batez ere mendira joatarena. Uste dut, kuadria guztiak hasi direla joaten mendira. Bai, ni adibidez mendietara joaten naizela, baina betidanik. Bai, nabaritu dela uda hontan eta konfinamendu eta gero ea mendira joan dela ze masifiketat daude. Bai, ni joan naizen biharditen paula, impresionante. Bai. Eta ez egit, bai, esan duzuna, bai garbitasuna eta alor horretako gauzak, bai uste dut puntu positiboa izan dela. Osea, egoera honen baitan uste dut puntu positiboena izan daitekeela. Azkenean ez bakarrik COVID-ari buruz, nolabaiteko garbitasun maila bat izatea, gure harremanetan. Bai, baina lehen ez dela kontuan hartzen, hori. Bai, kontzientzia hartu dugula pixka. Baina uste dut puntu negatiboak asko zere handiagoak izan direla. Ez ere gure harremanetan eta nolabait egunekotasunean ere asko nabari izan dela. Azkenean mundu guztiarentzat egoera hau oso desberdina da. Bai. Adibidez, gazteetan, adibidez guri, festak egutela, orduan hori asko nabaritzen da, baina hilabeteak pasataiak konturatzen naizea eta pentsatu behar duzu hori urte batzuk festa gabe egon bar garela. Bai. Eta arra dagoen gauza. Bai, festaena izan dela boom bat bezala, ez? Uste du guztiok atera ginela konfinamendutik festa botatzeko gogo izugarriekin. Da, lehenengo egunetan bai, nabariztela Iruñeko zentroan taola, jende mordoa zegoela. Guztiok geneukela guztiekin egoteko gogoa. Eta bai, nabaritu nintzen, lehenengo asteak izan zirela pixkat kaotikoak zentzu hortan, ez? Eta gero ja, bai, uste dut San Fermin eta gero, joan ginela hartzen kontzientzia, gure, azkenean, arriskoa zegoela, nola esan, baina Bai, ulertzen dizu. Bai, azkenean individu bezala, norbanako bezala, gu ere kontzientu izan behar garela, ez dutela momentua hori egiteko. Hala ere, uste dut eta ere asko zentratu dela fokoa gazteriarengan. Eta ardura asko atxikitu zaiola gazteriaren ardura gabekeriari. Nahiz eta foko gehienak izan diren jarduera ekonomikoen ondori. Hori ja beste. Bai, adibidez hemen Iruñan asko atxakatu zaio gazteari Mendillorrin, ez? Hori, gainera, uste dut foku mediatiko izan zela baita ere, Mendillorriko egoera guzti hori, eta gehiagizkoa azkenean bai brote bat egon zela, baina azken duen ikusi zen pertsonako oso bat zela, kontratu beharreko foku bat dudarik gabe, baina azkenean uste dut
ezakit autoritateengan nolabaiteko hipokresia egon dela. Konfinamendutik aterata eta krisi ekonomiko guztia ikusita, aholkatu zuten berriro kontsumoa nolabait berrabiaratu behar zela eta guztiok jarri behar genuela gure parte, berriro kulturan investitu behar genuela, eta orain atxikitzen zaigu arduragabeak izan garela, ez dugula inolako ardurarik hartu eta gainera gazteria ez dela kontziente arriskuaz, ezagik. Osea, bai egon dela egoera batzu arduragabeak nabaritu dela, jendea oso arduragabe izan dela, baina ez dakit hainbesterako izan dela. Edo, ze ezkutatu nahi duten fokumiatuko horrekin, sin mas. Bai. Eta berez dakit. Eta etorkizunari buruz, zer uste duzu gertatuko dela, edo nola ikusten duzu etorkizuna? Ni adibidez, badakit COVID-arekin egon behar garela seguraski 2 urte, eta saiatu behar garela nola esan, horrekin bizitzen. Maskariarekin egotea, adibidez hori mundu guztia, ez duela jartzen. Batzuei kostatzen zaie gehiago, beste baino, baina adibidez uste dut hilabeteak pasatea gero nola jendea ikusten duela hau denbora egon behar dela hemen. Bai, luzerako. Bai, orduan etorkizuna ez dakit nola izango den. Beldurra ematen dit aurten, ea klaseekin eta hori, ea nola egoten den, azkenean terraza batean ezin zara egon, edo taberna batean jende gutxi egon behar zea, baina gero ikasketetan 30 pertsona sartu behar dituzu gela batean. Bai. Orduan ematen didana beldurra da aurten, ea nola eramaten den gauza, azkenean berria denez, ea nola eramaten den. Bai, guri, osea, niri pertsonalki Donostin ikasiz, ezagit, zalantzagarritasun horri gehituta baita ere gertatzen da, gertatu zaigu pixun alokairuaren kontua, ze azken finean, hemendik 2 hilabeteetara konfinatzen bagaituzte berriro, guk ordaintzen segitu behar dugu alokairu bat, eta orduan, ongara uda guztian, nolabaiteko zalantzarekin, alokairua hartzeko, ez hartzeko, azken finean ikusi dugu immobiliarea batzuenean ez dago da inolako malgutasunik, eta, bueno, ezagit, baina, bueno, bakoitza hori ja izan da, ezagit, aukera individuala. Bai, eta azkenean konfinatuta egon behar baldin bagara berriz, begiratu behar dutela mundu guztia ez daukalak aukera berdina ikasteko. Azkenean orain dena teknologikoki da, baina mundu guztia ez dauka nola tresna horiek. Bai. Bueno, nire kasuan, nirean ez, baina bai ikusi dela, behintzat Euskal Herriko Unibertsitate Publikoan, gertatu dela, unibertsitateak berak jarri duela medioak tresnak ez dituzten ikasleek nolabait, interneta edo internet konexio maila bat izateko tresnak eman dizkietela, dolako gauzak, baina bai atxikitu altzaio nolabaiteko zuzentasun falta dola atxeuren gantz, azken finean ez du uda osoan zehar ez du inolako plangintzarik eman, eta bai, hurrengo astean hasiko gara kutsa, eta ez daukagu inolako plangintzarik, ez dakigu nonak izango den, ez dakigu ordutegia erdi banatuko duten, edo ez dakit, eta nolabaiteko zalantza hori. Bai, noski, uste du guztioi gustatzen zaigula bidaiatzea, baina, bueno, aldoan neurrian bidaiatzen dut, eta baita ere dirua kontu batik, hori, alde neurrian. Baina azken bidaia, uste dut pasaren urtean joan nintzela Pirinioetara. Bai, asko gustatzen zait bidaiatzea, eta duela gutxi egon nintzen Madrilen, nire gurasoekin, baina oso ikusita daukat, bai.
Europa gehiago ezagutuko nahi dut. Ibai, diozu bi urtetarako geratuko dela birusa. Bai, ni uste dut baietz. Ea, ez den ala, ez? Baina, Espero dugu. Espero. Bueno, hemen utziko dizkizuet, hirugarren atalerako 4 gai, eta bozuek hautatu 2, eta pixka bat horren inguruan solastu, sakonago, edo zer iradokitzen dizuen hori irakurrita bapatean, edo... Bale? Perfecto. Altxa nahi duzuna? Venga. Drogak eta adizioak. Zer nahi duzu honi buruz edo zaiten dendik? Hasizuk, mesedez. Importazua zaizu? Gai oso... Potoloa da, baina bai gure bizitzan orain oso normalizatu da dela drogak. Gehiago ikusten dela kokaina, speed eta hori festetan orain ez. Baina lehen bai ikusten zela gehiago eta nola hobe ikusten ari direla. Eta nola alkohola, tabakoa, bai normalizatu da dela, uste eta azkenean orain droga fuerteagoak nola hobe ikusten direla. Bai, nik uste dut, kasu horretan gertatzen dela, historian zehar gertatzen moduan, ez? Azkenean, legalitateak nolabait markatzen duela zer dagoen on ikusita eta zer ez. Eta, azkenean, alkohola eta tabakoa legalak izanez, nolabaiteko ikuspen baikorra dagoela gizartean. Hala ere, bai, bat nator zurekin, uste dut gazteria, batez ere gazteriaren artean eta baino gazteak diren jendea, badagoela ja droga oso hori, espida, MA eta lauko gauzak oso goiz hartzen eta probatzen, baina ez dakit ze punturaino, obviamente, ez da gauza, ez da posteko gauzarik, baina ez dakit ze punturaino den informazio falta. Azkenean, badakigu alkohola, nahiz eta oso normalizatuta dagoen arren, badakigu txarra dela osasunarentzat. Badakigu zenolako ondorioak dituen, gainenetan. Tabakoa berdin, txikitatik badakigu zer gertatuko den erretzen badugu. Baina ez dago inolako informaziorik legalitateatik kanpo dagoen, kanpo dauden drogek izango duten ondorioetaz. Eta uste dut, hori, legalitate falta hori nolabait ezkutatu duela, ez dakit autoritatengan edo ez dakit norengan, baina bai ardura falta, uste dut dagoela hezkuntzan drogi buruz. Eta uste dut informazio gehiago izan beharko genukela, txikitatik. Eta hori, ez izan, ez da ere ikuspegi negatibo bat, baizik eta ez da ere normalizatua, baina bai normalitate osoz drogen inguruan hitz egiteko gaitasuna izan beharko genukela pentsatzen. Bai, azkenean gazteagoa zarenean, adibidez ikastolan zaudenean 15 urteekin, 16 urteekin, ez duzu pentsatzen, beti esaten duzu, ez, ni hori adibidez alkohola, ez, ni alkohola ez dute dango. Eta gero 16 urteekin hasten zarela ja probatzen. 16 guk, orain ja... Bai, ni adibidez oso gazte hasten nintzen, baina bai orain ikusten dela gazteria oso goiz hasten dela, eta kontroli gabe. Bai, hori, nire harritzen nago, askotan erretzeana. Nik ez dakit agen pertsonalki izan da, baina bai, baiteko errepultsa sortzen didala erretzeana. Eta ez dakit, ikusten dut oso gazte hasten dira eta oso maiz. Maiztasuna oso ondia dela, ez dakit zergatik den, baina ez dakit 13-14 urteko jendea pakete bat erretzen, ostia, izutzen dago. Bai, guri azkenean hori ikusten dugu, baina imaginatu gazte bat kokaina edo espitarte hori indartsuagoa izango da, ze azkenean tabakoa gu ere oso normalizatua daukagu, ze ekonomikoki diru asko ematen du dirua eta alkohola. Bai. Baina, bueno. Ea gazteria hori ikusten duen eta hasten dira nola kontua ematen, ez dela
droga edo alkohola gehiago hartzeagatik txulagoa zarela edo... Bai, beti dago izan da, irudimen kolektiboan, nolabait, gazte problematikoak alkohola edaten dutela, guaiagoak direla, bai. Baina, bueno, baita ere uste dut, kontsuma, ez bakarrik alkoholana, baizik eta kontsumo guztia politikoa dela, eta hortan ere landu behar dela. Eta hori, esan dudan bezala, ez problematizatuz, ez ikuspuntu negatibo bat izanez, baizik eta normaltasun baten barruan, eztabaidako esparru edo espazio seguru bat izanez, drogak hartzen dituen jendearekin hitz egiteko, eta ez berdina, ez paternalismo baten ikuspuntutik, baizik eta normaltasun guztiak. Bai, ez esan, drogak txarrak dela, baina esan ze kalteak izaten dituzu edo zer sentitzen duzu. Bai. Zagit. Hori, azken finean, zagit. Bai, gauza... Osa, ez dira problema individualak ez, dira problema sozialak azken finean, eta horrela ikusi behar dira, eta horrela aurka egin behar zaiola. Azkenean guztia bezala, kontrol sozialeko tresna bat da, eta horrela afrontatu behar da, hasi mahar. Hori nahi ikuspuntua. Ados nago zuzte. Bai, altxatu. Zein nahi zu? Hori. Klima aldaketa. Beste gauza oso orokorra. Bai, da egunean eguneko gauza. Bai, ni pentsatu dut orain jendea kontzientziatuagoa dagoela, ze duela 10 urte jendea zuen berziklatzen. Bai. Orain joaten zara edozein etxera eta 3 zabor dituzu, eta jendea hasten dela berziklatzen gauzak edo supermerkatuetan boltsak sartzen eta telazko poltsak eramaten. Bai, nik uste dut azken urteetan, ez ere pasaren 2 urteetan dagoela, baita ere gazteriarengan dagoela boom nola feminismoarekin gertatu den bezala, ez? Azken finean, klima aldaketaren aurkako borrokak nolaiteko indarra hartu duela. Eta agian politizatuta ez egon jende askok batzeko puntua izan dela. Eta hori, guztia bezala, ez dela kontsumo individualaren errua azken finean, baizik eta, bai bakoitzan nolabaiteko ardura individuala duela, baina uste dut azpimarratu beharreko gauza dela, gehien kutsatzen duten entitateak enpresak direla, eta haienganako permisibitatea eta ardurakeri instituzionala izan dela ona ekarri gaituen egoera, eta ez kontsumo individualaren gauza da. Baina, ez da nolabaiteko posizioa individual eta kolektiboaren artekoa, baina hori. Beti ez dakit uste, hori, soziala dela. Bai, mundu guztia aldatu behar dugula. Bai, hori da. Azkenen baita gu lanera edo leku batera joaten bagea saiatzen txirrindula hartzen edo autobusa, azkenean ez hartzea kotxea, badago jendea hartzen duela kotxea joateko bere etxetik ogindegira daukala 5 metrotara, eta hau kontatu didate. Orduan, saiatu bergea hori egiten. Ez da esperientzia propioa. Ez esperientzia propioa. Bai, baina hori saiatu behar dugu eta ikusi dut adibidez gazterian esan duzuna, bizpahiru urte bai jendea txirrindola hartzen duela, eta hori nabaritzen da. Adibidez, lehen entzun duguna COVID-ari buruz, konfinamendu eta gero jende guztia nola kirol gehiago egiten duela, txirrindola hartzen duela, eta nabaritzen da. Egia da, ikusi dela, konfinamendu eta gero txirrindularen erabilera asko igo dela. Baita ere, uste dut, hasieran garraio publikoa pixkat nire behintzat izutzen ninduela. Jende asko sartuta,
ezagit, osasun, ezagit, bueno, ez dela eta ez da. Distantzia respetatzen, guztiok oso gertu gaudela, eta hasieran pixkat izututa gaudela, eta batez ere garraioari dagokionez, bizikletaren erabilera asko igo dela. Hala ere, ezagit, nola uste duzu geldi daitekeela, badakit oso... Klima aldaketa? Aldera potola dela, agian, sinma, baina... Uste klima aldaketa ezin dela gelditu. Ja. Ze gizartea kondenatuta dago hiltzera duela. 100 urte, 150 urte eta gero, mundua oso ezberdin izango da. Gaur egun ikusten dugun mundua. Azkenengo 10 urtetan baita ere asko. Esaten dut, egia dela, eta oso azkar aldatzen ari dela. Azken 10 urteetan poloak desegiten ari dira, kutsadura hiri handietan asko igo da, eta ezakit bai, ni baita ere bat nator zure etorkizuneko ikuspegi pesimistarekin esango nuke. Ez hainbeste, ezakit, nik batzen dut batez ere, ezakit, sistemaren barnean, uste dut, sistema ekonomikoa baita ere, azken finean gure bizitza gidatzen duen sistema ekonomiko honetan, beharrezko hazkundea dagoela, premisatza duela hazkundearen beharrezkotasuna, eta horrek esan nahi du, bai gizakion, naturaren eta baita animalien ustiapena. Azken finean, sistema datu gabe ezin dela klima aldaketa bukatu, eta ezakit zu, baina nik uste dut oso zaila eta oso urrun gaudela puntu horretatik. Esan duzuna, enpresa handiak aldatu behar dute lehenengo, eta enpresa handiak azkenen oso bereikagoiak dira. Bakarrik pentsatu dute beraien enpresan, eta zenbat diru atera dezaketen. Eta beraien zaila mundua, baina hau bukatzen denean, ostia emango dute, eta ikusi dugu errealitate eta ikusi dugu dute. Oterkezun posapokaliptiko batean. Bai, azkenen bai, hori errentagarritasun ekonomikoak gidatzen duenez gure sistema osoa. Ez dago inolako ikuspegi moralik aldatuko duenik. Eta ezakit, ni oso iun ikusten dut. Azken finean, baita ere koronavirusa hildo horren barnean ere sartu daiteke, azken finean virusen mutaketen eta plaga berrien zera osoa azken finean ekosistemen eta enpresa handien hazkundearen logika berberan sartzen delako, ondorio gisa. Ni zurekin ados nago. Oso arraroa da, jende aurkitzea klima aldaketaren egoera ukatzen duenik, uste dut. Ez dut, errealitate... Eta gainera orain etortzen diren gazteak ez daukate ikuspuntu hori. Ikuste dut ez daukatela klima aldaketa, ez dutela sinisten hortan. Nik uste dut etortzen ari den gazteria eta gu ia parte izan da bizitzaren eta bizitzatik espero dugunaren ikuspegi oso iluna daukagula eta gauza askoren artean klima aldaketari dagokionez. Ondorio gisa baita ere, ikusita nola dagoen egoera bai ekonomikoki, sozialki, klimatikoki, uste dut, gero eta gehiago espero dugula izaten. Zerbait orain egiten badugu ez dugu geldituko, baina atzeratu dezakegu urte batzuk. Hori, baina azken finean nolabaiteko agonia klimatiko hau luzatzea izatea gure irtenbide hoberena nahiko tristea da. Hau da sentimendu oso
oso errotua dago. Zaintza sare handia eta ezagit, komunitate oso gertua. Eta ez falta zaio, ezagit, agian beste auzoekiko gertutasuna. Izaten duena da, Iruña ondoan dagoela, eta oso polita dela niretzako, eta bizitzeko oso ongi dagoela, eta ez duena, ez dakit zer esan hori buruz. Depresioarekin aterako zarete, Ez, oso positibo gea. Bai, gero ja kafetxo bat hartu eta... Eta listo. Eskerrak. Bueno, bukatzeko bi hitz erakutsiko dizkizuet. Lehenengoa dugu beinke. Beinke, burundan erabiltzen dute hor sakanaldean. Zagutzen duzu jendea, sakanaldean. Zagutzen baduzu norbait. 3 aukerak emango dizkizuet, ala baduzu ala ideiaren bat zer esan dezaken. Vale. 3 aukerak emango dizkizuet. Esan. Izan liteke, en plan rollo hori. Izan liteke. Beinke edo... Holako zerbait. Bai, eske Tolosaldean eta Goierrin eta hola esaten dute geinke. Geinke, aha. Eta ezakit. Agian zer ikusirik, badu. 3 aukerak emanen dizkizuet. Lehenengoa da bai horixe, bigarrena da esango nuke, eta 3. da animo. Bai horixe, esango nuke eta animo. Ni animo kenduko nuke. Bai, ni baita, kenduko nuke. Bai horixe, beinke, eta zein da... Esango nuke, bai horixe eta animo. Zaila, Esango nuke, agian. Bai, uste dute esango nuke. Ara ez dute, bai, hori da. Ole! Hori da, bai, hori da. Asmatu duzu lehenengo hitza. Songi. Bigarren hitzarekin erronkari dagoaz. Eta erronkarin esaten dute dundu. Dundu. Ze izanen da dundu? Zer oroitarazten dizu, Dundu. Egin du edo... Alakoren bat, aditzen bat, diozuzuk. Bai. Emanen dizkizuet 3 aukerak, Rob. Ilundu, trumoia eta urdina. Ilundu, trumoia eta urdina. Nik uste dut, ilundurena izango litzatekeela errazena, baina uste dut Uste duzu, ez dela hori. Ez dela hori. Zuk zer uste duzu, Ibai? Bai, ni Rorekin ados nago, oso erresa da, baina... Bai, horregatik. Uste dut, erronin taula, dakizu, euskerarekin daula, oso izkera. Beti zaudete oso ados, Talde derra osatu ze, gaurkoan. Ba, ez esan dugu, lehenengoa. Zein dira besteak? Ilundu, trumoia eta urdina. Erronkari. Urdina. Urdina? Venga, Ez dakit, nik esaten urdina, zuk zer esaten zu. Ni esango nuke lehenengoa, baina. Lehenengoa. Ilundu? Ilundu. Ba ez, urdina zen. Bueno. Baina, bitik bat asmatu duzu ez, eta gutxi, Bueno. etzen erresa ere, hitzago ezakit. Zortea. Ez zekan inolako logikarik. Baina probatzea da kontua, eta... Bai. Aizu, mila esker etorri izanagatik, plazer batzuk entzutea. Zuri. Nahi duzuenean bueltatu eta... Bueltatuko gara. Eta eskerrik asko. Ongi izan. Mila esker, zuri. Sustraietatik zeruraino iristen banaiz, gizarte honetan zergatik galtzen naiz. Horixe kantatzen zuen Afu taldeak Barainaindik, eta gaurkoan ere gure gaztetxoek erakutsi digute bizitzan autoak hartzea beti ez bala erresa ere, apostuak egin behar direla eta erabakiak hartu. Beraz, gogo eta horrekin uzten zaituztet gaurkoan, hurrengora arte.